Nafarroko lendakariak eraso sexistari gabeko eta berdintasunean oinarritutako jaiak aldarrikatu ditu. San Ferminetan ere osasun baliabideak zentzu zera biltzea gomendatzen du osasun departamentuak, osasun zentroak eta hospitalezkan poko larrialdiak lehen etziz. Nafarroko finka ekologiko esperimentala perrogita zortzien segu hartu ditu azken urtean, ezagutza garatu eta sektorera zabaltzeko. Luis Zabaltza osasunako presidentea ostegunean txupinazo jaurtitzeko prestaketarako egonda iruñako udaletxean. Mila bederatzireun eta irurogeita emezortziko San Ferminak eta Germán Rodríguezen eta Joseba Barandiaranen hilketak gogoratzeko ustalaren zortzian eginen da urdu batetan ekitalia Germanen hilerrian. Nafarroko artxiboak Jose Gaie fotokazetaria eskeniko dio udako mikroerakusketa. Lesakak sortzireun tamairu metroko bide gorrizati bat estrenatu du, herria bidasoko bide berdearekin lotuz. Beti gazte sokatira taldeak lesakako txupinazoa botako du. Baztango batzar nagusiak erdizi buruzko mozio bat onartu du bere lendabiziko saioan, EH Bilduka aurkeztutako mozioak aldeko gita bozka izan zituen eta kontrako bat Iruñako ilketa matxista salatzeko elkartaratze eginen da gaur Elizondon arratsaldeko zazpi terditan. Emakumeak errespetatuz askatasunean eta berdintasunean ospatzen diren jaiak, eraso sexistarik eta intolerantziari gabeko jaiak aldarrikatu ditu Nafarroko gobernuko lendakariak. Nafarroko berdintasun institutuaren Nafarroa jaia da erasotzalik stop kanpaina babestuz. Remirez lendakari ordera, eta iba isturiz, institutuko zuzendari gerentearekin batera, lendakariak berdintasunaren aldeko eta indarkeria matxistaren aurkako konpromiso hartzeko eskatu die Nafar herritarrei atzogoizian Nafarroko jauregian emakumen aurkako indarkeria koordinatzeko erakunden arteko 3. akordioaren batzorde irankorra egin ondotik. Une guztiz kritiko eta erabakigarri batean gaude adirazi du txibitek. Ezin dugu onartu atzera pauso bakar bat ere. Ez da urtetako lana irautzeare. Emakumen aurkako indarkeria giza eskubideen urraketan larria da eta desberdintasun adierazpen handiena da. Baina ura geldiadazteko ura ezagutzeko premisa behar da. Horregatik erakundetan dagoen negazionismoa da lan eskerga untan izan dezakegun etsairik txarrena. Txibite lendakariak aderazi du ez duela onartuko emakumen eskubidetan, baliabidetan eta lege eta erakunde babesean inolako murrizketarik edo atzerapenik. Ezin dugu onartu bigarren mailako herritarrak izatea edo zuzenean, baldintza aukera eta eskubide berdinetan, persona gisa aitortuak ez izatea ziurtatu Bileran berdintasun institutuak jarraipen batzordean parte hartzen duten erakunde guztien laguntzarekin egindako 2008 ko akordioaren betetze mailaren jarraipenari eta ebalbazari buruzko urteko txostenaren datuak jakin arazita. Da. Datu hoien arabera genero indarkeriaren biktimei arreta integrala emateko taldek mila irureun togei emakume eta irurogei lau seme alaba hartatu zituzten joan den urtean. Euneko berrogi tamarrek gizarte arreta zuten euneko amazazpik psikologikoa, euneko hogeita batak ezkuntzakoa eta euneko amabik legezkoa. Berzalde larrialdi zentroak harrera arre, etxeak eta bos egoitza pisuko osatutako harrera baleabidek berreunta larrogeita bos persona hartatu zituzten, eunta berrogeita bat emakume eta eunta berrogeita lau adingabe. 2000 hogeita bian, berreunta bi emakumek behar izan zuten nolabaiteko baiteko babesa nafarroan oietatik eunta berrogeita bik harretarako telefono zerbitzoren bidez jasotzen dute beste berrogeita malagok bitarteko telematikoan bidez eta sei biktimak babes personala iraunkorra dute. Polizi gorputzetan egindako salaketei dago kinez, txostena jasotzen du 2008a bian mila bederatzireun togeita bederatzi salaketa jarri zirela batez beste, boskako txogeita zortzi salaketa egunero, aurreko urtean baino euneko gehiago. Santos Induraino Osasun Konsellaria San Ferminetako Osasun Dispositiboko agentekin elkartu da, encierroan eta jaietako beste egoera batzuetan Osasun Arreta emateko koordinatzen baitira. Osasun Departamentoak dispositibo horretan bertan, Iruñako eta bere eskualdeko biztalei gomendatzen die, datozen San Ferminetan Osasun Arreta beharri ez gero, Osasun Zentrora joateko lanegunetan goizeko zortzitik iruretara, eta ordutegi horretatik kanpo San Martin eta Bustintzuri doktoren zentroetako ospitalezkanpoko larrialdiak erabiltzeko ospitalekoak kasu larrinetako utziz. Zerbitzu hauek sendotu egin dira Nafarroko Unibertsitate ospitalako larrialdiak arintzeko helburuarekin izan ere bertako jarduera kasu larrietara mugatu ohi da. Horrez gain, entzierretarako txupinazoan osasun arreta emateko entzierruen berri eman izaten duten edabidetarako eta din gabeak identifikatzeko eskumuturrekoen banaketarako bestea beste dispositibo berexia jarri da indarrean. Lehen arretaren sareari dago kionez, iruñeko neiz eskualdeko osasun zentroak zabalik egongo dira astelenetiko ostiralera zortzitik iruretara. Ilak zazpian, ostirala izan ezik zeinetan itxite egongo diren, buruan bezala zehazki jaietan zehar harreta hau eman alduten zentroak izango dira Iruñako guztiak Azpilagaina, gaina txuri aldezarra txantre txabakoitz ermita bigarren zabalgunea iturra mal ezkairu mendilorri milagrosa rotxapea sanduzelai eta san Juana. baitan soain aranguren barainain bat eta bi berriozar burlata sarreguren atarrabia eta zizur nagusien kokatu ez ere India Sozietate Publikoak elikagaien teknologin eta azpegituren Nafarroko Institutua sartagudan labor ekologikoak esperimentatzeko duen finka esperimentalean berrogeita zortzi saiakuntza ditu azken urtean. Ezagutza garatu eta sektorera zabaltzeko. Itziar Gomez, landa garapeneko konselaria, saileko eta intieko ordezkariak eta marijosea rondo Nafarroko nekazaritza ekologikoaren konseluko presidente berria lur saian bildu dira ekoizpen ekologikoren esperimentazioaren esparruan lortutako aurrerapenak eta ikertzen ari diren irtenbide teknikoak bateratzeko sektorearen eskura jartzeko. Gomez konsellariaren hitzetan garrantzitsu da eredu ekologiko aurrera egiteko aleginak bateratzea Europako dela granja ala mesa estrategiak adierazten digunez. Nafarra guztiz lerrokatuta baitago estrategia horrekin. Horregatik oso interesgarria iruditzen zaigu, zepaenek gure esperimentazioa ezagutzea sektorearen eskura jartzeko eta alderantziz nekazariek gure ikasketak eta esperimentazioa eskari hoietara egokitzeko eskatzen dituzten beharrak zein diren jakinarazteko. Bizitaldian erakutsi diren saiakuntzen artean zerrenda loredunena dago, landare loredunen espezie batzuek lursalian anistasun handitzean parasito eta harrapari desberdinak erakartzen dituzte izurrite posiblekin elkar egiten dutenak eta haien kontrol biologikoa ahalbidetzen dutenak. Bertze esperientzi berritzaile bat landare biungarriena da, izan ere zerbitzuzko laboren bidez eta landu gabe lurzorua babesten duen geruza bat sortzen du. Temperatura eta ezetasuna erregulatzen ditu eta ungarriak agertzen saiesten du. Finkak beste saia akuntza batzuk ere baditu, landak eta jakin batzuetako ureztatzerak inkortasunarekin zer dutenak. Iruñeko dala San Fermin bestak prestatzen dabil egunotan, segurtasun garbik eta ekitalien antolaketa eta egitaraua eta jaiak behar bezala ospatzeko beharrezkoa diren gainerako jarduerak zehaztuz. Prestak eta artean txupinazoren ensegu orokorra egin zuten atzo, goizian udaletxean. Luis Zabaltza Kluba Atletiko Osasunoko presidenteak Iruñeko taldeak egin duen denboraldi bikainaren omenez. Luis Zabaltza udaletxera joan da. hilaren seiko goiza nolako izango den alde zaurretik jakitera. Egun horretan San Ferminen irekieraren protagonista izango da. Gobernu estrategikoko eta hiri konserbazioko zinegotzia Maria Kabalerorekin batera, zeinarekin bilera labur bat izan dun, ensegua egin aintzinetik. Zabaltzak txupinazo bigarren solairuko balkoi nagusitik botatzeri buruzko argibideak jaso ditu. Baita protokoloari eta segurtasunari buruzko gainerako gaiak ere. Mila bederatzireun teiruro mezortziko San Ferminak eta Germán Rodríguezen eta Joseba Barandianaren hilketak gogoratzeko ustalearen zortzian eginen den bere xe izango daurten berrogeta urte betetzen diren honetan musikak izanen du protagonismoa. Izan ere, mila bederatziren eta emezortziko San Ferminetan izan poliziaren eraso kriminalari buruzko memoriaren transmisioan paper nabarmena izan duten personek eta taldek hartuko dute parte. Oikoa denez, egitaldia urdu batetan hasiko da Germanen hilarrean. Jose Gaile argazkilari ezagunaren jaiotzaren eunta hogeita bosgarren urte urrena ospatzeko Nafarroko errege artxiboak udako mikroerakusketan Nafarroan hogei garren mendiaren erdialdean aztar nagutzi duten fotokazetariaren argazki ahaztezin batzuen erreprodukziak erakusten ditu. Jose Gaien mila zortzireun talar hogeita emezortzi mila bederatzireun talar hogeita iru izen burupean formatu txikiko erakusketa hau debalde dago ikusgai gai Nafarroko Archiboko Beko Galerian. Uztalian eta guztuan, bizita ordutegia marretatik ordu bitara eta ratxaldez bortetatik zortzitara izango da. Egilari dago kionez, Jose Gaile Gailego baila doliden sortu mila zortzireun talar hogeita emezortzen eta irunian mila bederatzireun talar hogeita iruan. Fotogalia argazki estudio ezagunaren sortzaile izan zen, hogei garren mendeko iruñeko ospetsunetakoa. Ibilbide profesionala Madrilen eta Donostian hasi zuen, mila bederatziren togoiko markadan iruñan behin betiko finkatu aurretik. Hasieran Benito Ruperezen estudion lan egin ondoren, mila bederatziren togoita lauan argazki independente gisa ausartu zen. Geroago, mila bederatzireun togeita behetzean bere nahi orde Rafael Bozano gallegori lotutako estudio propio irekizuen. Gerra zibilan fotogalle bere estudiotik jarraitu zuen bere lana eta argazki produktuen bidenda ere kudeatu zituen. Lesakak sortziren tamairu metroko bide gorri zati bat estrenatuko du, herria bidasoko bide berdearekin lotuz. Jarduerak zazpireun berrogeita berrogita mila sortzireun togita zazpi euroko inbersioa izan du. Lurralde koekxerako departamentoak laureun mila euroko ekarpen egin du eta gainerakoa irriko udaletxeak ordaindu du Lenbiziko Lehenbiziko fasean bidasoko bide berdea lesakako kanpoaldean dagoen otzango industrialdearekin lotzen duen bide gorria egin zen. Beraz, bizikletaz errigun ere iristeko. Beharrezkoa da, ene, a lau mila errepidearen bazter bidetik zirkulatzea. Txirrin dularien segurtasuna riskoan jarriz. Bigarren faseari esker lesakako sasun zentroarekiko konexioa gauza da. Aipatzekoa da, bidasoako bide berdea eurobelo bat bizikleta bidekoa dela Atlantikoko kostalderen ibilbidea izenekoa ibilbide hau Eurobelo zati da. Distantzia luzeko amazazpi bizikleta ibilbideko osatzen dute eta Europako kontinente osoan larogeita mar mila kilometroko luzerarekin lotzen duten. Beti gazte sokatira talde arduratuko da urtengo San Ferminetako txupina zobotatzeaz. Martxon ospatu zen munduko txapelketan emaitza oso onak lortu ondoren. Sokatirako beti gazteko taldek bederatzi domina lortu zituzten kategoria ezberdinetan hoietako bi urrezkoak mistoan bortzeun talaro kilo eta gizonezkotan bosteun tairuro Zilarrezko sei emakumezkoetan bosteun gizonezkoetan seireun bask eta emakumezkoetan bortzeun gizonezkotan seiren emakumezkoetan, bosteun eta miston bosteun eta brontzesko eta bat gizonezkotan seiren eta kilotan. Sokatira taldea mila bederatzireun eta laro sortu zen, baina pare bat urteko geldialdia izan zuten. Bi mila malauan lortu zen beti gazteko sokatira taldea berreskuratzean, zenbait beteran noren txirrinta medio eta gazte batzuen animoz laister egin zuten jauzi entrenamenduetatik lehiaketara. Eta urte batzu geroago, 2000 mazazpian emakume taldea berreskuratzea lortu zuten. Aurten denboraldi bikaine egin dute eta emeretzi urteren ondotik munduko txapelkete irabazi dute berriro. Horrela, lesakako dalak ustalaren seiko protagonista nagusiak izateko horea em, emana izan dio. Bastango batzar nagusiak erdizi buruzko mozio bat onartu zuen egindako lehenbiziko saioan. EH Bilduka aurkeztutako mozioak kaldeko geita bozka izan zituen eta kontrako bat upenerena. Hau da zehazki onartutako mozioa. Duela hilabete batzuk magnesitas Navarra enpresak erdizen egin nahi duen emeategi proiektua foru intereseko deklaratzea eskatu zuen Nafarroko gobernuari eta honek pasaden ekainaren zazpian eskaera unetzi zuen argudiatuz proiektuak ekarpenak egiten diela funtzesko ornigaiak edukitzeko autonomia eta segurtasunari. bad datorrela, Nafarroko gobernuaren plan eta politika publikoekin eta laguntzen duelako ingurunean, biztanleria eta enplegoa mantentzen bai eta enpresa proiektua, Nafarroan bideragarria eta jarraitua izaten ere. Erdizen, baztango bazkaleku komunal oberena dago eta mendez mende, amar nakabiltzain bastandarrek eunka abelburu eramaten dituzte altzera. Meategia erdizen kokatzen bada, abiltzain hoien etorkizuna airean geldituko da eta eraberean bastandar guztiona den eremu komunala kaltetuko da. Ezin baita atzen du proiektua bastango lurretan egitea aurrik usten dela. Gainera foru intereseko deklarazioak berarekin batera izapiden denbora tartean murriztea dakar, baztanendako gibelerat bota ezinezkoa den eragina izan dezaken proiektu bat izaki, dena denborarekin eta tentuz gainbegiratu beharko litzatek eta izapideak murrizteak ez du ala izanen den bermerik ematen. Hori kontuan hartuta, baztango bazar nagusiari proposatzen diot, Bat, Nafarroko gobernuak magnesitas Navarra enpresaren erdizko meategi proiektu foru intereseko deklaratzeko hartutako erabakia arbuiatzea. Bigarren puntuan, Nafarroko gobernuari eskatzea, Magnesitas Navarrasek erdizen egin meategi proiektua udalez gaindiko eragina duen proiektu bezala ez tramitatzea eta proiektuaren inguruko erabakia bastandarrek hartzea galdeketa baten bidez. Erran bezala, aipatutako mozioa EH Bilduka aurkeztu zuen eta aldeko hogeita bozka boska izan zituen eta kontrako bat UPN alderdiaren. batean berrogeita maika urteko gizon batek berrogeita zazpi urteko emakumea labanaz hiltzuen iruñan. Eta dagoeneko Euskal Herrian indarkeria matxistak lau emakume erail ditu. Gertakaria salatzeko elkartaratzea antolatu du bertze behin bazango mugimendu feministak elizondon. Hasiera batean astelenean egitekoa zen, baina data aldatu dute eta gaur asteartea artea 7 terditan herriko plazan izanen da izorbe. <murra>